Euskal Herrian bizi dugun ilusio eta aldaketa garaia Durangora ere iritsi da. Durangok benetako erreferentzialtasun bat lortu behar du. Horretarako herrian sinetsi behar da. Herritarren beharrak eta iritziak irizpide bezala hartuz. Durangoko udalak darabilen politika aurreikuspen gabekoa da, etorkizunera begiratu gabe, momentuko etekina soilik bilatuz. Horregaitik guk diagnostiko soziodemografiko baten beharra ikusten dugu. Herriaren beharrak zeintzuk diren jakin eta horrei irtenbide bat emateko, beti ere herritarren partaidetza kontutan hartuz. Honekin Durangok etorkizunerako behar duen plana osatuko dugu. Beste alde batetik, udaletxeak dituen hutsunei irtenbideak ematera gatoz. Ongizatean, euskararen normalkuntzan, parekidetasunean, beti ere, aipatu bezala, herritarren partaidetza sustatuko duten ekimenak sortuaz.